Entzuten ari zareten ahotsa gure gaurko gonbidatuarena da. 20 urte baino gehiago daramatza emakume honek holtza gainean. Eta beste abesti hau datorrena ere, berak konposatutakoa da. Zeinen desberdinak diren, ez da, gaur ezagutuko dugu konpositorea. Zea besti goxuak. Ainara, Ortega, ongi etorri zer moduz. Eskerrik asko, Joseba, oso ondo. Oso ondo. Zuke bai. Oso ondo, ezin hobe, hementxe zurekin, eta musika entzuten, zuke konposatutakoa da besti hau. Bai, nik egindakoa da, ni sortutakoa da, bai doinua, bai moldaketa, bai hitzak, eta kontzeptuare bai, eta bai. Eta mate aldi zuten boa idanako aktore lanetan ibiltzezea, hori bai, seguru beste gauza asko dituzula, etxea geldik egotean horietako, ez da? Ez, naiz, ez. Baina denbora badaukau, gaina gustoko tokian beti denbora lortzen dugu, ez? Sukaldian bezala. Gustatu da zaizu tartea egin inbiarda. Oso ondo eza, egin inbiarda, bai edo bai. Eta ikusiko zu, ze saio bikaina dator, bere bizitaz arituko gea, eta nola esaldi berian, kokotxa batzukin, ez da? Lau ere eta ingo ditugu, lau ere eta, adi lagunak. Bueno, lagunak, ikuste zuen bezala ez dago osagai gehiegi maigainean, baina kokotxa ehar batzu bai, Lehatzan kokotxak dira, zehazki, eta gau San Sebastian bezpera izan da, nola ez, ez da? Hoixe. Angulak ez ditugu ekarri, baina... A ber, lortzitugu gio, behar duzio. Bueno, esan bezala, ingo deu lau ere eta kokotxak prestatu. Nola ez, lehatzanak dira, eta ingo deuna lehen da biziko eta behin, bixarrak endu. Hau normalen garbiak etortzen dira, baina errepasatu inbiarria. Eta bixarra ditzio, hemen txintxilika gelditzeian, bere azaloiei. Berez, pilpila eta nahi badugu oso ondo etortzen dira hemen gelatina asko utzeu, bai. Baina, bueno, kokotxak dienez nahiko gelatina badaka, eta ingo diuna da, bixarrak entzeko, hola jartze duen bai gainean, pixka luzatu eta soberan dakanak endu. Alboaka, soberan balin baka askore bai kentzen dio, eta hola lagatzen dugu, aragila azalakin. Hoi ingo dugu aurrena, dana garbitu ondo. Zeratik, arrandeian beti garbitzen du eta gauza txukunak hartzen ditue, baina beti errepasatu inbiarria. Azken ikutua beti eskamaen bat, o eskamaken zen, eta ingo deuna da, hoi dana txukundu. Eta hauek ingo ditugu, pilpilan, batzuak ingo ditugu olio berdinan konfitatuta daudenian pipermin pixka botako dugu, botako ditugu kokotxak bertara, eta konfitatzen utziko dugu barre bat minutu iru, ateako dugu eta epeltzen utziko dugu. Epelduta da honean, hemen dakat ardoa zurila, igual tanta pare bat botako ditugu, eta gero ja ligatu ingo dugu. Ligatzen ondo, ez da? Baina alkarren artean? Alkarren artean. Ligatu ditugu kokotxa, guaingoz kokotxa. Gero ingo duguna da hemen erreboxauta tipikua. Hau bai garbituko ditugu, gatza pixka botako jo, eta ingo duguna da arrotza bajarri eta gorringo bat. Hola, pixka krematu bateatzeko. Gio hemen txedazkaunak, hauek plantxan buelta eta buelta, gatzakin da eserre gabe. Olio tanto bat, agatza, hola, esentzia puru bateatzeko. Oidanik etxen itxen dakitena, ez dakit gehiago egiten. Ezin hobe, bueno, gaur beste iru ikasiko dituzu, Eta gero hemen ingo dugu bat berezila, izango ala, oliotan konfitatuko ditugu pilpilan bezalako antzeko, baina gio ardo zuri tantoa gota berren zagardu bautako jo. Eta gero, zagardu horrekin eta saltza horrekin ingo dugu emulsio bat eta gainetik botako dio. Hor ingo ditugu zagarduanak, plantxan, erreboxauta eta pilpilan. Osondo. Eta saltza berdiak utzingo ditugu. Beste egun bateako. Hori da. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Naiko ondo. Naiko ondo? Bai. Gustatzen zaizu gauza egiteaz, bai, Gustatzen zaitu. Arraia, barazkik, dana. Aragila dana ematen Bai, nirekat arazo bat, eta tolerantzia dakatela danakin. Dana gustatzen zaitu. Bagia, biosundera mango gea. Bueno, esan dugun bezala, txukuntzen hasiko gea. Orduan, zuk bi hauek txukunduko dituzu, eta nik hau esek. Iko duen bakarra da, bitu, mai gaina bota, iriki, bixarrak eta ateatzen joan, eta txukun laga, bale? Hau netzako alda? Bai, zen nahi oso, txikillo bat nahi oso. Nahi oso laban txikilla bakazu, Txikilla bakazu, bai, Txikilla. Txikillak ine ondo moldatuko zea. Ordu niriki, bixarrakatzea eman,
Moztu, eta listo, bale? Moztu bizarrak. Moztu bizarrak, oida, soberan daudenak, Ta kokotxanak ebai. Ta kokotxanak ebai. Bueno, gaina zu arraia garbitzen txukun ibiltzea, ez da? Bueno. Eskamak entzen zaioen horri bilizinan. Bai, baina hua fikzioa zan, Vale. Errealitatea beste gauza da. Errealitatean, arrandetikan txukun hartu, ez da? Bai, eta gaina laguntza geneukan, lagundu ite ziguten. Karo. Atzeko lana bat zeon. Hola erraz, ez da? Bai. Bueno, ze musibilizina, guain zer dakazu esku artian, zer zabiltzak jo? Musikarluan, aktore gisa, edo... Bolaraka izate da, batzutan musikan gehiago, bestatutan antzerkian gehiago, eta azken aldin igual esango nuke musikan gehiago, esango nuke, bai. Oain nahi nahi zantzeslan batean ados konpainiakin, eta izena du Kopaz-Kopa ikuskizunak. Kopaz-Kopa? Bai. Eta da, bodegak, herri hoxa esango dugu, baina bodega batzutan, elkarrez hautzen dugu, eta ni naiz enologa bat. Askok galdetze egute, benetako ardua da? Ez. Eta zer, koakolai ematen, o zer dut behatezue? Fikzioan normalien erabiltze dira mostuak. Mostuak, bale, mosto iluna, ez da? Bai. Mostu bai, segun ze ardo mota izan edaten, ez da? Baina pentsatuta dakau egunen batian benetako ardua jartzia. Bai. Aber ze gertatze da nantzuzanak. Bueno, hori pixa peligroso izango zen, baina... Bai, desente. Eta nun ikusi aldeu antzeslan hori? Guain martxan dago, edo laizterraterako da, edo... Martxan dago, egila da bain geldiun potolo bat dakaula, eta apirila arte ez gehaiko. Apirilan bai, baina enez goatuko nun. Tazkau hiru olau gelditzen zaizkiu bai. Eta ikusi nahi bat deu nun, nola deitzen da, edo nun topatu aldeu nun dignoa ibiliko zeaten? Ba, izena du ados konpainiako, Kopaz-Kopa antzeslana. Eta erresa da, gaur egun, bidan, askotan oso urduri jartzen hau. Ainara abizatu nun, zer dutan, sarrerak nun daude. Jo, gaur egun internetakin oso erresa da. Horret izatezu behitu Kopaz-Kopa, eta igual eukiko du sare sozialak, edo eukiko web horrien bat, eta bertan sartu, eta topatu, eta listo. Bai, gaina gaur egun gauzak ere aldatzen diak, eta igual gauzat ezatezu, eta kontuatzen gehanako ez da egun hortan, ez da? Holaxe da. Vale. Ez dakit ondo nahizen, Joseba? Ezin hobe, oso ondo. Nik ja bigarren gonbidean nikoa, hau eseke berdina ingo dugu, bale? Ikusiet. Lasai, txirrik itxarraka. Presi gabe, eta ondo ingo ditugu hausak. Bueno, eta jazz abeslaria zea. Nolatan hasi zinean historionekin? Bueno, zu musika mundutik antzatoz, ez da? Etxetikan odolian dakazu, ez da? Bai, etxian gurasoak musikaria dira, eta aktiuan, oso aktiuan, 50 urte ditua inkansables txarangakin. Eta amare musikaria, bilak musika ikasitakoak, eta hola. Eta bueno, aizpare, bai. Orduan bat txikitan, bueno, bageneukan ilusioa, edo grazi pixka, eta ez dakit nola esan. Eta aurrea, eta ni lehenbizi ikasi nun. Odola. Lehenbizi ikasi nun, violineko karrera. Bai, ze ona. Eta asko aspertu nintzen. Bai, oso gazte harrapatu zen duen, ala... Ala harrapatzen zatu, eta gero hezkuntza musikan ikustet oso gogorra zala. Eta errepikatu, eta 18 urtekin utzi nun. Eta gero hasi nintzen kantari. Eta kantari hasi nintzen, da hor bai, hor guztua. Orduan hasi nintzen, jasa eta beste gauza batzu probatzen daula. Eta hor bai. Baina esaten duen bezala, batzutan esatezu, aspertu itenitzen utzi inun, baina oinarria hor gelditzen zaizu. Bai. Ez da? Bai. Ni pentsatzen detena, ez da? Esaten una bikateko horre bezala gazte iman bertzaiola motxilan gauza bete, azkenian gauza horiek bizitza guztien ematen dira, ez da? Bai, nik uste baietz. Askotan igual da, kosta itezaigu ez da ume eramatia, o ez du lanai, ez dakize, baina, bueno, onurako izaten dira gauza horiek, ez da? Txikitan ikasitakoa beti ematea gainean, ez da? Musikan bai, geho bestetan ez dakit gaine, musikan beti gelditzea zehozer. Eta jende askok esatizu, txikitan egin nun, solfeoa 4 urte, edo daukat, jende askok esate digu, daukat akordei bat ganbaran. Eta nik beti esate, jetxi ganbaratik akordeia? Claro. Zitu ganbaran. Ganbaran, bai, daleko okupatzen. Hoxe. Ondo. Eta musika ikasi duen jendiak beti badu recuerdo goxua, baino garratzare bai. Bai, Oso gorrak izaten zian lehenko irakasleak. Hamaingoak ez dakit nola di. Bai, pixka zian... Hola inbiarra eta hola da, eta hola jazeatik gangu esaten deulako, ez da? Eta gaur igual esaten dira gehiago, moldatzen da gehiago, bakoitzak nahi dunea, ez da? Umek eramatitu eskolara eta ikustitu nola dauden, gune desberdinak nola azkaen jolasteko, eta esate, bakoitzak egun nahi duen lekura, jo, eskerra nire lehola gara jontan, ez teletzen jaten ikusiko hemen liburuakin, ez da egun bat. Neire ez. Ondo, baina hola behaien hortasun ateatzen du, ez da? Bai. Nire hola esibiltzen izan, Jarri bi aulki eta zuek ikusleak, eta bain sarrera salduko izuet, eta bain ingoet, ez dakiz zer, eta bain, beti izate dut, aurroiei egin kaso pixkat, jarri, beidatu, egin txalo,
egin etxian antzoki txiki bat, kontzertu bat, hoi gozatua da. Eta bain gaude igual beste... Bueno, presaka dena, ez dakit, estraskolar pila bat dituzte humiek, eta... Bai, iguardine, bai. Batzutan iguardine da estraskolar atez. Iguardine esan la fuolean, osea, gometan edo, osea, kromotan jolasteko ordua, eh? Bai, goman, gu, Goman, ni danea jolasten nun, baina pentsatzen, bai salak ello laungiruan da horreoteko, ez da? Bai. Ezea, iguardin da inglesa ikastea. Ja. Ai, ama. Bai. Gehiegi. Ja, baskaiak eatengo, zaizkio, Gehiegi. Bueno, azkenekoak nahi nahi, zer dut oso ondo garbitu, oso ondo, seguro? Bitu, batzutan, pilpila nahi deunian lortu, Bai. sartzezu, olio pixkat, hemen lagadegu honekin. Bai. Bai, Olio pixkat, honekin, mikroinian, epeldu, utzi hostutzen, aztezea, vuelta, eta honek izton gelatinanak, izton pilpila. Beida. Bai. Enakin. Bai, askotan bakizue, lehatzakin nahi geha, eta ez dakain beste, eta kokotxak beti daka sustantzia harra. Bueno, zen guzti geha hor, oso ondo, Bueno, ondo, hombre, ni kantuak... Pieza harrak ekarrizkigu, honek igual, lehatz honek, eukiko zituen 6 kilo. 6 kilo erraz. Lehatzak behar. Bai, lehatzak behar. Pentsatu hau, kokotan azpian, agala, holako burua eukiko zuen, eta holako gorputza. Bai. Zenbat lehatza bihar dian, kokotxa plater bat iteko, Bai, hoxe. Hala da. Ba, nile noz zitzizkian gustatzen, Ez? Ez, Gelatinoso gilea eta hola. Bai, lirringa hoiza, bai, likatxua dalako. Ba, bueno, ingoitu gaur txukun, gaurkoa, guen gustatzen ezkizu, ez da? Asko. Vale. Bueno, listo ordun, ez da? Damek listo askau, nereke listo askau, segituan bueltatuko gea, batzuiak eta konfitatzen jartzen, eta bitartean jungo gea, kanijo, eta ingo izkigu datilak. Baina datilak ez frutu lehorrak, ikusiko zuen, nabajak, ikusiko ze gauza, eharra. Kaixo Joseba, ni Mikel naiz, Gasteizetik, eta gaur Kanijo tabernara utziko dizuet. Kanijo duela urte bat ireki genuen, hegoaldeko tabernetan dago inspiratuta, eta itxazkiak dira gure kartan oinarria. Ostrak, tamburinak, merkatuan ikusten ditugunak, eta aldatzen ari gara ia astero eskaintzaz. Ardo txuri ia 60 erreferentzia ditugu, eta hainbeste beltz baita, hain txikia izanez, nahiko eskaintza handia daukagu ardoz. Bezeroak harrera ona eman diote tabernari lehenengo egunetik, oso pozik daude hona tortzen, Gasteizko zentroan gaude, jende asko pasatzen da kale honetatik, eta sartzen dira ikustera zer egiten dugun. Hemen atzean daukadan ilustrazioa, guri asko gustatu zitzaigun, Buskanda Wally eta Ratatouille pelikularen nahasketatxo bat da, eta oso interesgarria iruditu zitzaigun. Ezagutu duzu gure taberna, eta guazen prestatzera asko eskatzen den platertxo bat. Egingo ditugu nabajak eta behar ditugun osagaiak hauek dira, berakatza, lima, maionesa, ke likidoa, brandi pixka bat eta zebollinoa bukatzeko. Eta nola ez, gure nabaja freskoak. Eta hasteko egingo dugu aliolia eta erabiliko ditugu osagai hauek. Aliolia egiteko lehen da bizi maionesa bota behar dugu, berakatza eta lima zukua, eta bukatzeko ke likidoa. Eta orain irabiatzen dugu guztia. Baita ere, ostrak baditugu, bi eratarare eskaintzen ditugu, bat gordinik eta bestea kimtzi eta tempura batekin. Tamburinak prestatzen ditugu guk egindako mantekila batekin, alaiama deitzen diogu, eta gero topleteekin, eta bukatzen ditugu kabiaroli batekin oliba olioa eta wasabirekin. Gure aliolia irabiatuta daukagula, sartaginan botako ditugu gure nabajak, flanbeatuko ditugu brandiarekin, gure karta nahiko berezia da, bezeroak eskatu dezaketen nahi dutena, markatuz boliarekin, arrainak izan ezik, bi haragi mota dauzkagu, saieskiak eta stick tartarra hot dog moduan, eta doazte palomita patatekin, eta nahiko ikusgarria dira platerrak. Eta egun osoan zehar daukagu irekita zukaldea, eta eramateko etxera ere badaukagu. Eta irekitzen direnean, enplatatzen ditugu. Jartzen diogu botoitxo bat alioliarekin, erdian, eta bukatzen dugu zebollinoarekin dekorazio bezala. Hauek dira gure nabajak, hau da Kanijo taberna, Gasteizen, eta nahi dizutenean gobidatuta zaudete pasatzera. Eskerrik asko eta agur!
Ona, Mikel jauna, ze gauza txukuna eta ze goxua dian, Joe. Gatilak, aia, ama. Egia zan, itxaski guztik nik amorratua naiz. Nire bai, nire bai. Gero naiz asko jatekoa, Asko jateko nahi esan. Gaur txerlak janten baitut bihar ez ditu nahi txerlak, adibidez. Oida. Oida, koko txatu jano, bai, baino, une oro ez, baino noiz behinka, noiz behinka, earra. Horrela jarraitu, eta gurean jarraituko dugu, besarka da hondi bat. Bueno, ingo deuna da guain, bile konfitatzen jarriko ditugu. Bai, gero emulsio batea garriuna txagarduena, eta baita ere jarriko ditugu konfitatzen kokotxak batzuetan, gio epeltzeko, gio ligatu alizateko, ados? Ados. Bueno, lagunduko jazu batzu alde hauek zuritzen, bale? Ez da nire espezialidadea, nire lagunduko izut. Bueno, errexiten diabetu, erakutsiko izut errexiteko, Errexina izatea normalen. Batzutan oso peauta otean, hori egia da, ez dira beti berri neoten, Ni oso politia da, hori peauta otea. Ipurdi aldia moztu, bale? Eta behin ipurdi aldia moztezunean, ja lan asko inda dago. Gio ja, ingozuna da, Horratatzu osoik. alboak ajutezea, ipurditikan, txak, eta dana puntxaino batea, eta, bale? Ikusten erreza izatea, Hoi txuritzen, bai baki, geho moztutzen... Moztu nik ingoitut, hola, ekipuan ingoitugu gauzak, bale? Bale, oso ondo. Zurituko izut, alia mango izut, eta nik moztuko ditut. Gero gustatzen zaitena da, konfitatzeko garaian, bai refrito bateko garaian, edo hemen konfitatzeko garaian, pixkat maniatikoa naiz, jendek moztitu baratzuriak, eozeinera eta, hola, txata, hola. Xerratan, baina eozeinera. Nahi gustatzen zait betu, Ez naiz ezaktu izango, 3 milimetro, bale? Baina behitu, mozten badeu, hau, tamaino ontakoa, bestiake bai. Bai, bestela segertatzea, jartzitugu oliotan, eta fina da ona, erreitea, eta bestia gondigan txurilla da. Orduan saiatuko gehan antzekoak egiten, bale? Karo. Bantxo ju, baina antzekoekin. Bueno, eta bagoaz, berriro zurekin. Azken aldi neontzea, bueno, Madrid alde neontzea, ez da? Proiektu berriakin. Bai, hainbat tokitan, baina bai, egia esan Madrildikan aukera sortu zitzaidan, eta bueno, oso kontentu izan du nintzen, hori izan duzan abenduan. Junitzen oso kontentu, zalako lehenbiziko aldia nire izenakin salduko nitzalako Madrilen Berlanga, sala Berlangan. Eta bertan, ze eskaini zendun, ze intzendun bertan? Jo, pixkat berreskuratu duen, Joseba, nire benetako inglesez esate dutena My True Love, nire benetako pasioa, eta izan duzan, repertorio bat oso jaserua, oso tradizionala, esan dezagun. Eta antolatu nun taldia, idatzen ditut musikak, idatzen ditut aizezkoentzako moldaketak, pentsatu nun ideia guztia, eta kontratatu gintun esgaek. Eta sala Berlanga bete-bete intzan, eta oso esperientzia derra. Orduan, hartatikan sortu zait berriz ilusioa, talde horrekin jarraitzekoa. Zentzuk zaudete talde bertan, ze talde sortu dezu? Baina gure kasuan bitxia da, aukera sortu zitzaigun eta gero bilatzeitugu musikariak. Ez pixkat, batzan alderantzu zitze deu. Gazosekin juteko ja eskaintzea, ez da? Bai, eta Madrilean joanez, han musikari pila bat ezautze ditut, eta oso laguna deten pianista bat izan nion, Erika López, eta pianista nire garaikoa, musikeneko garaikoa, eta esan nion, Erika, eta bi musikari bikain behar ditugu, eta orduan ginen Daniel García baterian, eta Francisco Loke kontrabajuan, eta gero bi aizezko gonbidatu nituen. Ze hona, nungo diga hauek, musikari hauek? Erika, nire laguna Segoviarra da, bestiak Madridlarrak, Chris Case etorri izan, da trompetista da leyenda bat, kapritxuakin, venga. Chris Case etorriko za, bai, hau da Amerikarra, eta bestia da Zaragozarra, saxoa. Ze hona, ez da, ze fusio polita, ez da, danon arte no, Jo, nahi musikako eman dit, eta musikenek konservatorioak edo baitare hori mantzian, ez? Espaini guztin laguna dazkat. Osea, ez esango nizuko, Extremaduran, Katalunia, Madrilen, ego zinteokita junda badakit zein idekiu. Musikerok beti sukaldarikin nahiko antzadaka, ez da? Seguru. Beti sukaldarik bai alde guztitan gaude, eta egia esan elkartzegea leku askotan, eta gero bere xarma daga. Bueno, zuek kaletik kaleak gehiago ibiltzezatek guk gehiago gure, bakutsa gure sukaldeen, da gero egun berezitan elkartzegea, baina... Bai. Eta bueno, nola antolatzea jaseko... Hola, evento bat? Nola antolatzen da? Ilusio handiakin da, ilusioa da ontokin nik uste gauzak errez. Bestia nahi gabe jutea, ez da? Bai, eta nahiko nahi gabe izan duzan dena. Nik pentsatu nuen repertorioa, idatzen dituen paperak, bidaldu nizkien eskaneatuta, karo dena Madrilea, musikariak antzauden. Baina gero flipanteena da, ensaiatu genula arratsalde bat. Arratsalde baten? Bai, arratsalde batean. Artistak zatelako da hori, bestela. Bueno, jasian iten deulako bakarkako lan asko, bakarka. Orduan gero juntatze ganean,
Improvisazio asko dago gero hor, holtza gainean, edo behin eta gero ja olatea zan. Ez dago improvisazio asko, iten deuna da, nola esango nuke, guk plantatzen dugu hizkuntza bat, esan dezagun, ez? Eta hizkuntza izango da, japoniera. Orduan bakoitza bere txienea da japonierakin. Da pixka bat ola irudi bat emateko, ez? Eta antopo iten deunean, batek igual ingo du olerki bat, ez? Japonieraz, beste batek ingo du errelato bat, besteak ensaio bat, orduan badau hizkuntza bat. Baina hori gero fusionatu, inbiar du, ez da holtza gainean, ez da? Bai, hor dago. Hor dago gatua, ez da? Bai, gui gustatzen egun txinparta hori da. Txinparta hori da gutzako. Dena daola bizirik, momentun. Aber ze gertatuko ban. Eta euki genitun irristada batzuk, eh? Bai, ez da. Baina hortik ateatzea ere bere xarma daka, ez da? Jo, ez que gutzako da morrobazo bat. Osa, ze pasatzen dira, ze pasada, eta salbaitu gaitu, bateriak, eta hola. Hori hemen bezala, erretzen nahi da, baina ateat eta salak endu jot, iepa! Eta honen saldakin zea ingoet, eta hori da. Ona. Eta hor, jasian adibidez musikakin improvisatu iten da, abesten ere bai? Bai. Bai, bertsola ire bezala. Batetikan improvisatu behar dugu, nola esango nizuke? Da, jo, sukaldian bezala, ez? Du kokotxak bilarrin ditzakezu, baina desberdinatako, ja. Bai. Naiz da... Antzerrokotasun asko ukitzea, baina betio, bai, minutu bat gehiago erredeu, minutu bat gutxio, haundillo zian, o txikillo, eta hor gehiago ere, bai, nun zauen ez da, ingo gu, ez da, historiak. Bai, kantatzen du momentuan, dema guztin egia, nola bat ez duk egun desberdinakazu, desberdin kantatzen zu. Baina gero egila da, uzten deula tartetxo bat musikan, eta tarte hori da benetan improvisatzeko. Hori ja bai dela, jarri dizkizute osagai batzuk. Eta bide zela zuentzako, errekreo txiki bat bezala, momentu hori da, potentiena. Umiak parke batean ustia ez dela. Ez dakiten hundikan hasi, hau hartuko, eta area jungo naiz, zintzili jarriko naiz, eta guain erori naiz, eta zeini jasoko nauta. Eta pixkat jolastia, jostatzea. Bueno, hemen bago atxerrek itxarraka, Inbiar deuna da, behitu, ingo ezuna da, gero ja, dana prejituko deu, hemen, sekula banatu aldezu gorringo bat zuringotikan. Bai. Bai, ingo ezuna da, hemen, botako zu, arrautza osua. Bai. Eta hemen utziko zu zuringo bat, eta gorringo bestea botako zu, bale? Ai, ama, esan berriz. Gorringo botako zu arrautza daun lekura, bale? Bai. Eta zuringo bestien utzi, eta gero beste zozertako erabiliko deu. Ondo. Bale? Orduan, hau da ideia, ez? Eta, bueno, urte asko ere bai Iñaki Salvadorrekin ibilizea, ez da zenbat urte? Bada, makizkigu musika egiten, ez da, emezortzi bat, hola. Bai, nik esango nuen beti da, ni txiki-txikian aitenetik elgarrik ikusi zuen. Gau, netzako beti da, nik, bai. Beti da, nik, bai, zenbat urtekin hasi zinan berakin. Nik kantuan nire kabuzo beste talde batzutan, emezortzi batekin, eta Iñakikin 22, 23kin. 20 bat urte, ez tekizu? 20 bat urte, eta guendikan jarraitzen dezu, ez da? Bai. Hainbat proiektutan, oain azkena gelditzen daizizkigun, azken emanaldiak dira, laboa jasen musika. Laboaren musika hartu, eta enkargu bat eskatu zioten berari, eta hoxe laboat musika, baina pixkat jaseatua edo. Orduan, moen pixkat da gehiago aizea musika arluan murgilduta aktore bezala baina? Ba, ez dakiz esan, bolarak adijua, eta oantxe esango nuke igual, baietz, ez dakit. Faltan botatzen dezu aktoretxa ez? Ez. Nik esatu izun, nire benetako pasioa... Musika da, eta oantxe hor buru belarri zaude, eta hor murgilduta orduan, ez da? Bai. Igual iritsi momentu bat, ez da igual betetzen zula, oantxe ez da, azkenengo diska noiz atera dezu? Ba, honin atazan 2008 batian, iaz. 2008 batian, eta guantxe jaba zaude beste zeozerrekin eskuartean, urrengo diska bat martxan dakau? Edo goizegida esateko. Asmoa bai, beti. Kantu berriak seguru dazkazuela, hori beti zaudeten martxan. Bai, bakizu zerrekin nahi nahizen etxean, hain nahi sortzen aurrentzako kantuak. Bai, hola pixkat komikoak, o pixkat absurdoak, edo... Eta bi edo hiru jain ditut. Eta horrekin nabil, ez dakit. Bai. Ba, gu irrikitan entzuteko eta ez aldezu baten batekarri, Kantuik ez? Kantuik ez? Ez. Ekatxiz la ama. Biolina ekarri aldezu, zuez ekarri aldezu. Ez dare. Ekatxiz la ama. Bueno, hau ikusi zu, Kampun bota jot, bere berotasunak iningo dira eta hor konfitatuko dira. Ostutzean nian olioa, ziko gehiagia ligatzen. Igual olio gehitxo dakat, pixkak enduingo diot. Bai. Eta gehiago berba botako jo. Batzutan gertatzen dana olio gehiagi dakaula, eta ez digu ligatzen olio gehiagi daolako. Ah, bale. Bueno, ikusi zu, hau listo, hau geho gainen jartzeko listo. Jolin. Hau garbitzea, eta guain ingo jo betu. Hau, ez dio betite, baina gaur bote ingo jo pixkat. Gaur, tanborra bezpera dalako. Oida, eta getariako erregina beti ondo tortzea. Oida.
Vale, hori otoko jau, hoi martxan dakau, geho ingo ez ditugu hauek errebosatu, hoi ingo deuna da. Irabiatuta utzi. Bai. Abitu, saltxo hori atean biarrezu. Nola atatzen zute, eskuakin? Ni eskuakin paetan kontra eman, eta gero arrastak atea. Etxien bezala, lehia. Etxien bezala, hoentxe esan dezu gila. Bueno, eta haina da, zu Hernani arrasea. Bai. Eta, biharko egunean, San Sebastian egunean, gaur gaben eta biliko altzea hor gueltaka. Bueno, gaztia ginean bai, baina ja... Hagoen ez altzea gaztia, ala, Gara bai, gazte desberdinak, ja. Giro eta gazteo. Baina gaztetan bai, ze parranda. Gainean nahi tokatu zitzaidan musikeneko garaian daola, ez? Gaztetasun politxoi edo puri-purin zaudenean. Eta goatzen naiz, igual hemen pisukideak edo ikaskideak zazkaten etxe bizitzak Donostin. Jo, bakizuzte txarra, ni goatzen naiz, abuztuan 31 kalian loin beharra izan duen gau batean. Ua izan duzan, baina jasangaitza. Osa, ran, pam, prorra, bueno, vale, nahikua. Ran, tan, venga, beste pixka. Loitea junda, buruko miñakin geiki, ez da? Ostra, gorra, Bai, Ba, ze gelditu, hor kalian eoteko momentua, ez dakit zitezun oian egia esan. Ja, egia esan. Ba, baina oian ja goizeko... Egun guztia ibilita gero, ez da? Bai. Ondo, bueno, haure, hau pixka lehenu, hor ikusizu kolore utziotela batzuia hartzen, atea ditugu, hemen ingo deuna da, kolore hartzen hasten dianian, sartuko ditugu kokotxa barruan, zagardo salda botako deu, zagardo zukua. Bai. Eta utziko deure bai, konfitatzen lasai. Baina pixka lehenu, batzuak bertan utziko ditugu. Girengo dituguna hemen da, kokotxak atea, eta bestia birringailuakin, ja, ligatu ingo dugu, emulsionatu ingo dugu, bale? Bale, orduan hemen musika hasi zaigu bai martxan, eta bai joz kokotxa barroa. Bale. Haure bai, minutu bat eta kanporatako ditugu, Bai, Bai, hau botako ditugu, jo, zagardu botako jo, eta zeituan atea bai, kokotxak iten dia, guain ningo ja, minutu eta erdi ningo ja, ia. Eta uste mai dugu gehiagin, ingo ja lehortu. Eta hori, ez egu komeni. Vale, orduan, kokotxa bota, baztu ja martxan dakau, guain botako dugu zagardo baso erdi bat, eta pixkat, konfitatu, egozi, hola, antzeko zerbait ingo dugu. Eta gero ingo duguna da hau, bai, irabiatu eta ligatu baita. 30 segundua dijoaz, bueno, eta ateak oitut kanpora, eta bitartean jungo gara txiki erdi alde, eta ikusiko zu, bakalio indigo ere bai, mundiala, guazen ikustea. Kaixo, gu Jon, Idoia eta Oskargea eta Oiartzungo txiki erdi jatetxe hotelara ongietorria ematen dizuegu. Pasa zaitezte. Txiki erdi alde Oiartzunen dago kokatua, naturaz inguratua. Iriki zen 2016ko urri batian, Jon eta Idoiaren eskutik. Gure zerbitzua jatetxe eta barra bezala da, eta gero alojamendu ruralare bai. Dauzkagu 6 logela eta batek gainera kanpoko jakusi bat badauka ere bai. Jatetxe aldetik dauzkagu 4 jangela dirala, 3 barrongoak eta bat kanpokua. 3 jale gutxi gora bera sartzen dira, oso lekua proposa da ospakizun handiak egiteko. Menuak ezberdina ditugu, bai asteko menuak, bai asteburuko menuak eta menu bereziak ere bai. Gure historioa ezagutu ondoren, sukaldera pasako gea errez eta goxo bat prestatzera. Hementxe gaude gure sukaldiarekin, Jon Birekin, eta gaurko errezeta bakailua gezatua xolomua, bere odolki ohearekin, pikillo pilpilean, sesamo eta kanonigoekin. Lehenengo pausua bakailu hartuko dugu eta olioa jarriko dugu temperatura baxuan. 10 minutu gutxi gora bera. Jon Bi gure aholkulari gastronomikoa denez, berak asmatu zuen errezeta hau Euskal Herrian pentsatzen bere koloreekin. Bai gorrilla, bai berdea eta bai txurilla. Nahiko errezeta ona eta, koloretsua da. Eta gure bezeroi asko gustatzen zaie. 10 minutu pasa ondoren oliotik ateratzen dugu gure bakailua. Eta hasiko gera pilpila prestatzen. Gero hartuko dugu pikilloak eta nahastu egingo ditugu gure pilpiliarekin. Ikuste duzue ze kolore aldaketa egiten duen. Gero hartuko dugu odolkiaren haragia erregositzeko, bere ohea egiteko. Behin dena prestatua, ja hasiko gera gure platera prestatzen.
Bueno, Joseba, hemen txiki erdiko platera, gure bakaioa, eta espero dugu ondo pasatzea, eta hemen itxoite dugu urren arte, bai? Gero arte, Ona, Oskar, oide taja, bakailuana, Eharra. Jode, bezea, odolostiakin da danakin. Eskerrik asko, eta jarraitu lako gauza goxo prestatzen. Egia esan bakailua zeharra jona dane bai. Oso goxoa. Oso ona, eta gero laskako lateatzen dian da, amurra. Geo palillo erabili behar esatea, Ala izatea, komerilla. Bueno, bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela. Gurian jarraituko dugu. Ia dana martxan dakau. Hemen txe, behitu, ikusi nola teatze zaion gelatina. Behitu nola teatze zaion. Gu bota dugu, eta beak soltatzen gelatina horrekin iten da ligatu. Baina esan dizuten bezala, da olio desente, hor ingo dugu mantxo, osea, gelatina behian daula ikusten da, ezta? Bai, olio atera. Olio ingo dugu pixkat atera. Dena ez. Baina erditia hola bai, pixkat gora etorren ez da desente bota diot. Baina, ole ingo dugu, eta olio gutxikin erresago ligatzeu. Gio, loditzen juteko jungo gea bihar badu gehiago botatzen. Beitu, ja utzi dugu horrela, utzi dugu. Eta hau hasiko gea, buelta eta buelta, papel txiki batekin nola azpila pixka zikinduko nun, garbituko jot. Bai. Horrela, xe. Eta, hau, zure kontutziko izuten ben, bale? Eta honi atako jo pilpila. Beitu, hau hemen hasiko zea, hola, bueltaka eta bueltaka. Hola, xe? Horrela, xe? Ondo. Eta beha jungoa egiten, bale? Bai. Ostutzen jungoa guztiz, eta ligatzen jungoa, bale? Bai. Gero, hiligautak haunean, hau ingo dugu, koko txakatea eta birrindu, eta ni aldi berian jungo naiz, hau erreboxatzen, beitu, inberduna da gatza bota, pentsatu hau gatza bota berdi dut, eta hori ez dio gatzi bota. Bai, ez dio erabili gatzik. Ez dio gatzi bota, pixka botako jo, xosito ez gehibiliko, ez da? Ez. Oandik anez geha diabetikoak. Ados. Honeare bai botako deu, beste pixkat. Gainea, olioa dakaen gauzak, olio desente dakaen gauzak berri izategu egatza, Bai. Olioak eskatzeu gatza. Hau, botako ditu mai gainea, hau egatza aurretik eta atzetik, eta hau erreboxatu, eta listo. Bueno, lapiko jarriko ditu martxan, bai? Bat olioakin, eta bestia plantxa, normal. Joseba, pilpila eta... Usatezu, ze fundamentu hartzen nahi. Harrituta nago, enun uste horren honan itzanik. Ligatzen zu beti izan ze hona, Baina pilpila nik ez nekin atatzetan ikan epelian, uste nun horren bertzula. Hemen egoten bada, askotan jendea itzio ligatzen osuan daolako. Hobeto da, utzi, epeltzen, otzian ligatu, eta gero epel puntu bat eman, eta gero epeldu berrize. Bai. Bueno, eta nik junbiar nitzana da, esan dut mesela goi, gatza botatzen, reboxatzen, eta botako jotena da, olioa sartaita. Bueno, hemen txajarriko etena da, olioa reboxatzeko, eta leno, reboxatzeko garaian, ia betitezan irina, eta gero arrautza. Gure txian ez. Arrautza okarrikan, bai, gurine bai. Geota etxe gehiotan gaina, zatik azkenien irinakin bai potologo gelditzen da, baina koipe gehiago hartzen du, eta ez da infina gelditzen nagoan. Askoz finagoa eta guztuak gehiago hartzen zaio jakilei. Bai, ala da. Eta gutxi balitz, aktore lanetan, musikera, monologotan ikusi zaitugu, ez da? Barre librean. Barre librean, bai, noski. Bueno, pare bat aldiz gonbiatu ninuten, nik uste oso saio divertigarria eta oso polita zala. Eta egile esan lehenbiziko aldia zanretzako, ez zinean nindan lehenu. Ez, monologoik eta hola ez. Eta nolatan sentitu zinean hor, holtze egotan monologo prestatu eta... Bida, hoi aktore askoekin komentatu genuen, eta naizta jendeak uste duen antzerkia monologoetatik gertu daula, guretzako oso arrotza. Beste historio bat. Bai, beste hizkuntza bat, beste zea bat. Hombre, antzeslan batean gertatzen zaizu dakazula monologo bat. Baina ez da beti monologo komiko bat, batzutan dramatikoa da. Orduan, zaila, Erresa ez. Eta bertigoa handia sentitzen da, gaina kamara dauzkazu, telebistan bakizu batzutan errapikatu daiteke ez, bueno, ez da ondo jun berri zingo dugu. Baina, esan nuen, hau ez da niretzako. Asko txitxarek egin muitu zizkazkizun, oza? Bai, bakarren bat bai. Eta esan nuen, hau igual monologoa ez. Baina hori aktore asko komentatu genuen, Bai, Bai. Eta gero bestela ze gustatzen zu gehiago, komedia itia, drama itia, hori guztietan zein da gehien egokien sentitzen zeana. Gehien bat orokorrian, ja, esan zerkian. Ni gustatzen mongolo nahitea. Bale, ze ondo eramango ginean. Oso gamerra naiz. Niretzako komedia eta gajak eta pixkatu humore, ez dakit inteligentia. Humore beltza o inteligentia. Bai, berdin zait, beltza, txurila, kolore guztietakoa, absurdoa, makabroa, nahi humore asko gustatzen zait. Ordu norbeti eroso gonao. Ez que humore gabez izango zan, Historia, nik hori, humore ez duenak iten, esaten, jope, hau zen bizitza tristia, ez da? Eskerrak diseinatuta daun bizitzan humorea. Humore puntu hori, ez da? Bai.
Bai, dudik gabe. Bestela... Bai, eta momentu txarraskotetik ere atatzen zaitu, ez? Du zure burutikan atea eta esatezu, jo, ze drama indeten, ez? Eta ematu duzu buelta daitezu txiste bat eta jazta. Claro, Eta pasada. Dudik gabe. Gaur egun batzutan komplikatuitea, segun ze txiste eta nolako botatzen dituzun, Bai, asuntoa zailaziok. Bai, mala da. Ez da erresa parreiran astia jendia, segun zenei igual bai, ez da? Batzutan igual kuadrian bakizu, no? Segun zenei, esatez, ona esango, puskarra pedo kulo, eta ja, venga, batzu ja parreitu, baina segun zenei, Bai, nik uste dela baitare, bueno, aipatu deuna, ez pixkat delikatu xamar gabiltza. Nik uste kentze bali maitugu gure tensioak eta zeak, nahiko erresa dela parreitia, baina edo zer gauzakin. Dudik gabe. Bai, kalian, bizitzan, egunerokoan, familian, eszenatokin gainean, nahiko erresa da. Bueno, hau txuko hemen, da gero, beste bigarren golpi emango jau. Bai. Energiakin eman berdio zubitu, Ah, bueno. Energia. Ustezu nola, hasian pototzen, zi, txurazten. Gio emango jau, beste golpe bat, ja epeltzen. Guen ingo jasuna da lagundu. Bai. Hau, bertatik ateako ditugu, emango zu bizardezkanen. Ingo dituzuna da, bertatea, eta zuku guztia, bertak jartuko zu, eta birrendu ingo dugu, bale? Bi pipermintxo horta daudenen bioiek ebaiken du, bale? Oi, argi. Batzuak danak barroa. Baina pipermina atea ingo dugu. Piperminak atea, hemen utzi bastarria. Bueno, lehenbizi... Nola dea bere pikante hartu duen. Lehenbizi hori xateako ez. Horiek segatea, eta nik ja, usten dut, behitu hau berotzen dakar. Nahizu imitatzea sukaldariak nola atatzi juzuten gauzak plateretik. Bai, ez da. Jartzizate hola. Beste mareatzen da Bai, nire bai. sartzen ez dute burua. Osea, nahi ez dute barruan egon. Osea, berez, hola biltzate, egitan. Bai, eta eskuakin batzuta ikututa, bere lekura eman da, Ai, ama, egila da, arrazoi dezu. Bueno, eta zuen nola ibiltze zate zukalden, aktorek eta musikeroak adibidez. Sukaldia? Beti musika jarri behar zuzuk, zukalden, zukaldatzeko. Ez que ni musika jartze bet, dantzatzen bukatze dut. Ja. Eta orduan ez dut bazkaltzen. Aztera ez, eta aztu ite zait. Orduan jartze dut musika baino urruti. Urruti, beste gelan. Vale, irrati pixkat, edo norbait entzun, edo zerbait hola. Gustatzen zait asko txistuitea, txistuka. Nik oso gaizkitet, baina hola hiltzen, txistu. Ba, ni txistua nahiko abila, naiz? Bai? Era guztite, baina, hola, jo. Barroak akampo eskuak indanak, bai, nik irakurtzen da enun ikasi, baina txistu jotzen da hola, zurrak indana. Oirutzen zait, bueno, habilidadia. Gehiagi behotu zait oli joan, nahi nun hemen konfitatu gure kokotxak, oli jo erabilingo dugu bueltan, beste gauza batzutako. Ningotena pixka tostu, nahi de konfitatu, eta reboxatzeko, beste nahi olio berogila. Bestela arrautzan koloria erreite zaigu, eta txinpartak atea eta net, pixkat zu basua guanin. Bai. Orduan bota jota olio hotza pixkat, bale? Ah, bale. Berogiek jarri zaiteta. Hola, hau da puntua, ez? Ate, sartuta zeituan hola, ez, atik azteu nahi... Prejitzia, nahi dugu pixka konfitatzia, eta arrautza hori xamarratea bihar da. Bale? Hau hemen da, ez da? Bai, oso ondo. Dena bertara bota, batzuak eta danak. Bale? Hau barroa dijo. Ba, guaztxerrek itxarraka, Bueno. Reboxautako egin dazka, iten, pilpilak ebai, eta plantxan, falta zaizkigu, plantxan jartzia martxan. Bueno, eta hau da nan artian afizioak eta eukiko dituzue bai, ez da lana izango, ez da? Baina nik afizio gehiago ja ezin dut euki, Joseba. Ite duten guztia afizio. Zure afizioa lanbide sortu dezu, eta... Bai, guri pasatzegu. Igual zoire, bai? Guri pasatzei zaigu, baina ez alda gertatzen batzutan igual hobi ja lana bihurtzen denean ja lagaiteula hobi zatia. Arten munduan esango nuke ez bali masa sartzen ja industrian, ez dakit, ez? Edo korporazio handi batian, edo ba. Orokorrien esango nuke asko gozatzo deula. Arte eszenikoetan eta arte plastikoetan ere, bai, seguruenik, Bai, nuke esango sentitze deunik laneaz bazenean, Bizkaian esate dutena, beharrera, ez da sentitzen... Ja, biharra. Bai, dakit. Zu lanea zoaz goxatzea, orduan. Bai, bestiak... Bueno, eta momentu libretan ingo zu, beste hobin bat eukiko zu, ez dakit mendira, ondartza, o igual zuke bai beste batzu ikustea, kontzertuta, edo... Hau ze? Bai, hori de eman dit egurrak, zu hauek eta... Hau bai plantxan inbiar dut eta hau ne sustantzi pixkat eukitzia, Ah, bale. Bai, honek egur pixkat euki behar du. Plantxako egin behar dugu, vuelta eta vuelta. Bi horiek, haundi jodia, lehenu gotako ditut. Vale. Hemen, inmersuna da, birren gailua sartu eta birren du hori bildurri gabe. Vale.
Bai, ni uste ligatuko igula horre. Ba, piztilua, zesango nizuke, nire jobak, bisitatzea aurrak, gustatzen zaizkit asko, pianoa jotzia, itxasue bidea jotia, gainazke itxasua daka gaitasuna ustuzatxula pentsamentu gabe. Itxasue bidea jotia. Ze gauza simple eta aherrak dian horiek, Eta ikasi behar dia horiek iten batzutan esatu, asperten naiz. Ez. Nago, itxason bukaeraren beira eta kiston guztoa, nago, ez da? Da, eon. Garantzitsua. Itxasua da, bueno, netzako da... Emateu gaur egun ez bazau deseo zeiten eguna desaprobetxatzen naizeala, ez da? Emateu, ez que naiz jun ez dakino, azte buruan. Edo oporretan jutezla eta, venga, jeikita guazen, ikusi behar dugu iria hau eta aprobetxatuko dugu goiza. Ni gozaldu nahi dut. Hola, kiston bufeta da, eta noa zuaz. Bi aldiz gozalduko dugu. Ai, ama, ondo. Bueno, haure, usai jarra gotatzen nahi diarne. Baitu, holta mongo jo. Haure, bai, ze musu jartzen nahi da hoi? Ondo. Oso ondo. Nik hau esun inoizin. Ez? Ondo birrindu, Beitu, eta guain ningo deuna da hori. Zuk ematen egongo zea azpin, eman, bildurri gabe. Eta guain, amulsioa bezala ingo de horrekin. Maionesatxo bat bezala. Nola esan zu, amultsoa. Emulsión. Emulsión. Ligar. Esan urrengoan taberna esan, estoy emulsionando. Ai, ama. Bueno, koko txakonea, beitu. Hola gustatzen zaitateatze. Ikuste zuen hola, subasuan indituten? Bai. Hola rautza gorri-gorria gelditzea, eta ez da errepuntxu eta lehorpuntxu hori gelditzen. Xamurra gelditzeko. Boa, gora San Sebastián. Gora San Sebastián. Gora koko txak. Koko txakin bakat historia, bakizu. Egun baten ere izeko, Bai. nere, hau uste kontatu dutela, behin kontatu nula. Nere izeko Bartzelonan bizi izan, eta juntzan arrandeira, eta esan zion, me pones kokotxas de merluza? Eta esan zion, las kokotxas de merluza se come cabrón de arguiñano. ¿Esan zion? Bai, eta nere izeko gola. Pues es mi hermano. No digo nada, digo, pues dame bacalao. Egitan? Ba, zen politia. Bueno, ikusi zu, horiek horren gainetik botako ditugu. Hau esek, markatuta dazkau. Eta hemen txein bihar deuna da, guan ja, beitu. Boa, zogoxua, eta hau zogoxua. Eharra hori, ezta? Zagartuakin. Hernani harra izan da gainea, zezango zu ba, Zezango eba, goialumekua. Goialumekua. Ojo. Beitu, baingo deuna da. Pixka, garbitu hau dana, platertxo hartukoet, eta montaia ingo deu, bale? Oso ondo. Zaigu beste zer gelditzen. Platertxo onditxo hau hartu, eta hemen txegartzen jugo gea. Bueno, azteko eta behin, hau ese garriko ditugu. Eta, hemen txe. Oiek nikin Hau, ditut. zuriak. Zi itxura, ai, ama. Eta ze usain jakaen, Bai. Horrela. Oso berexila zaharduana, Zahardu txuana, ez da? Bai. Hola, nobedadiak. Bai. Gusta ez esitek hartzia, jende. Bai. Ingo deuna da bertan, emulsio txau bota, egia esan, ze usai, Oso goxua do. Da honek ez dakik gatza doka, baina dago bixi-bixi. Bai, bota dio, Oso interesgarria. Bota dio pixka gainetikan. Bitu, ze gauza indeon. Bai. Eta, ikusteko, pikante dakala, jarriko jo horrela. Bat, eta bi. Oso ondo. Vale, urrengoan bila jugunez. Oain, reboxautakoak. Ze itxura, eta hori, uste zuze hori jada hon, baserriko errautzak garri deure bai, baina gorringo bat gehiago botatziak iten dio holare bai, pixka kolore hori eukitziak gehiago. Haure, garbitzera. Horrela ase. Oain jarriko ditugu plantxan daudenak, epela daude, baina, zukaldarin eskuk, balio izaten du hortako. Hau ere bai, eukiko gu zaporia naturala, behaiena. Ez saltza gabe, ez sardo gabe, bakarrikan plantxan gatzakin. Garbi. Zatea, aurrena hau jan behar dala. Bestela zapaldu itegu besten zaporek. Eta hau azkenengo buelta eman, eta baita ere. Berde pixka berdu honek, Ingo jozun perezil pixka pikatu. Atxan semi izaki. Bai, eta zate izai despista hau. Zenezu, apaintzia. Hau ingo zu txiki hemen. Vale. Vale, hola, txiki ingo jaso. Tanik hau jarriko ditu bitartian. A ber, lon gaten, hemen dakat. Pilpilen daudenak ebai. Txiki, baila el txiki atako zait. Txiki, baila el txiki. Ondo. Aldetena, Jaseko abeslari bat perreginekin, aldetena. Aldan neurren, ez da? Aldana. Bueno, eta hemen, pilpila, eharra, hola, pilpil fin bat indeu. Ai, ama, zeko kotxa, indin gaurkoan ebai.
Eta hemen, nola ez, hauei, gainetikan botako jo, perjitutako batzuiak. Kurruskari hango dia gainea. Hau inazio. Bueno, indaldao. Bueno. Ondo. Ezin hobe. Hau ingo jo, epile ingo bazan bezala. Oso. Danetik bota gainetikan. Eta hola dakau. Doktore. Gaurko kokotxak lau eretan. Betu guelta, mango txoso gondo ikusten. Zahardo saltzan, reboxauta, plantxan eta pilpilan. Mil esker, honea tortze batek. Zuei, eskerrik asko, Eta jarraitu, goxatu arazten jendia igoltzeta. Eskerrik asko, zuek bai. Agur, bihar arte.